Auster egunean hasiera eman geniolarik, gaurkoa Garizumako aurreneko igandea dugu. Salbamen garaia dugu Garizuma. Pasko festa buruari begira jartzen gara. Gure kristau bizitza erraberritu nahiaz. Pasko gaubehila santuan berrituko baitugu gure bataioak. Kontutan har dezagun, aurtengo Garizumako parrokia duen leloak esaten duena. Fede ospakizunetan dator gure bidea Kristo berbera. Ez dago Kristorekin aurkitzeko beste modurik. Ospakizunetan, batez ere Eukaristian, jainkoaren hitza entzun eta parte hartuz. Horrela, berarekin topo egin dezagun Garizumaren esperientzi berritzailea. Zutik, hasiera eman dezagun Eukaristiari abestuaz basamortuan zehar. Gozada dien bizi herri baten pozez. Zure pozetan goaz, Jerusalem zaitu Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izen. Espiritu Santuaren batasuna izuekin. eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri Garizumaldiko aurreneko igandeko Eukaristira. Kantuak, hasierako kantuak ederki kokatu gaitu. Basamortuan zehar, dijoa zure herria, gaurko irakurgaiak. Garizuma basamortutik hasten da, gero esango dugu, bere esanaia, basamortutik hasten da. Baina Jerusalem berri helburu, Paskoa, Jesusen piztuera helburu. Hainko herria, Israel herriaren ereduaz, baina kristau herria berdin. Gure mundu hontako basamortutik Jerusalem berrira, bizi berrira. Jangoikoak aukera berriak ematen dizkigu. Gizakiari, naizta gure ustez behar bada porrota handienean bizi, jangoikoak beti bere errukiz, poziz, ematen digu bide berri bat. Beti, zorionez. Eta, hori bide berri horrei toki egiteko, hasiera emango dio Eukaristiari isilune bat eginez, bakoitza non gaude, nola aurkitzen gaitu Garizuma, jainkoa gure bidera dator. Jesus jauna,
Espirituaren bidez jaiotza berria eman diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna, Jesus jauna, gure barruan bihotz berria sortzeko, Espiritu Santua bidali diguzuna, Kristo erruki. Kristo erruki, Jesus jauna, betiereko salbamena ekarri diguzuna, erruki jauna. erruki jauna, Erruki dakigula jainko guztizona, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. egin dezagun otoitz. Jauna, egizu garizumako urteroko jarduerak eraman gaitzala, Kristoren misterioa hobeki ezagutzera, eta berari dagokioneran bizitzera. Zure seme, Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan, Amen. Genesis liburutik. Jaingoiko jaunak gizona egin zuen lurreko hautsez, eta bizi arnasa hatz egin zion aurpegira, eta gizona bizidun gertatu zen. Gero, Jaingoiko jaunak baratze bat landatu zuen, Edenen, sortalderuntz, eta han ipini zuen, berak egindako gizona. Eta Jaingoiko jaunak mota guztietako zuhaitzak sortarazi zituen lurretik, begientzat eder eta ahoarentzat gozo, eta baratzaren erdian biziaren zuhaitza jarri zuen, eta onaren eta txarraren jakinduria zuhaitza. Sugea zen, Jaingoiko jaunak egindako piztietan maltzurrena, eta honela esan zion emakumeari: baratzeko zuhaitzetatik ez jateko esan omen dizue Jaingoikoak. Eta emakumeak sugeari: baratzeko zuhaitzaren fruituetatik jaten dugu, baina baratze erdian dagoen zuhaitzaren fruituaz, honela esan digu Jaingoikoak: hortatik ez jan, ez ukitu hori, hil ez zaitezten. Eta sugeak emakumeari: ez erate hilko ez. Badaki bai, Jaingoikoak, zuek hortatik jan orduko, zuen begiak irikiko direla. Eta Jaingoikoa haina izango zaretela, onaren eta txarraren jakitun. Orduan emakumeak, zuhaitza jateko gozo eta begientzat eder eta ezaguera iristeko onzela ikusirik, haren aleetatik hartu eta jan egin zuen. Eta senarrari ere eman, eta harek ere jan egin zuen. Ireki zitzaizkien begiak, eta ohartu ziren larru gorri zeudela, eta piku hosto batzuk josirik soineko jantzi zituzten. Jaunak esana: eskerrak zuri, jauna.
Arrei. Zenideok, gizon batengatik pekatua mundura sartu zen bezala, eta pekatuarengatik heriotza, eta horrela, heriotza gizon guztietara zabaldu zen guztiek egin zutulako pekatu. Gizon bakarraren pekatuagatik nagusitu zen heriotza. Zenbatez gehiago biziko dira orain eta nagusituko Jesukristo bakarrarengatik grazia, doaia eta zintzotasuna oparo hartzen dituztenak. Berdin, baten zuzentasunak ekarriko die gizon guztiei bizirako zuzentasuna. Eta baten menpetasun ezagatik guztiak esana. Eskerrak zuri jauna. Zutik prestatzekera Evangelio Santo entzuteko aintza Jesus zuri, beti. Aintza Jesus zuri beti, zuzena gure argi. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateo. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus, espirituak eramanda basamortura joan zen, deabruak tentaldian jar zezan. 40 egun eta 40 gau baraurik egon ondoren, azkenean gosetu egin zen. Etorri zitzaion tentatzailea, eta harri hau zion, idatzirik dago, gizakia ez da ogiz bakarrik bizi, Jangoikoaren ahotik ateratzen den hitz guztitik baizik. Orduan, Jangoikoaren seme baldin bazera, bota ezazu zeure burua goiti behera, idatzirik dagota, bere aingeruei die aginduko onik zu ateratzeko. Zion, beste hau ere idatzirik dago, ez tenta jauna zure jangoikoa. Orduan deabruak mendi handi batera eraman zuen eta mundu zabaleko erreinu guztiak eta haien edertasuna erakutsiz honela esan zion. Guzti hori zuretzat emango dizut, auspez gurtzen banauzu. Orduan Jesusek erantzun, alde hemendik, Satanas, idatzirik dagota, jauna zure jangoikoa dezu gurtuko eta bera bakarrik zerbituko. Orduan deabruak utzi zuen eta aingeruak hurbildu zitzaizkion zerbitzera. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Garizumari hasiera eman diogu, eman genion. Garizuma azken batean, da paskorako prestatzeko espiritu bide bat, bide espirituala, esango dugu ez da. Jangoikoaren aurrean jartzen gera. Oso irudi ederra izan da, aurreneko irakurgaian, dana irudiz beteta zehon da, gauz asko
sugeritzen dira, ez da ipui bada, baino gauz ederrak esaten ditu egia direnak. Esaten du, adibidez, Jaungoikoak bere arnasa eman ziola gizakiari, eta gizakia bizirik bihurtu zela, izaki bizia, ez da. Garizumare bide espiritual hori Jaungoikoaren aurrean jartzen gaitu, bere arnas hori arnasteko berriro ere, ez da. Beraren gana itzuli nahi dugu. Bihotz berritzearen deia egiten zaigu. Batzuk, behar bada, pentsatuko dute Jaungoikoaren bideak beraren zatera bat itxiak daudela. Honengatik, aregatiko txiak. Bueno, ez da egia, noski, Jaungoikoaren bideak denentzat irekiak daude, maitasun ez benetan, gauden tokian gaudela, berdin da. Baina, bide berria, hasiera ematen diogu ba. Beste batzuk pentsatuko dute erabat, Jaungoikoaren bidetan dabiltzala, oroitu inberko genduke behintzat. Aste honetan, ustegunean irakurtzen genuena, zertan zabiltzate, nire gana itzuli nahiaz, eta hitz ederrak esan ez, eta zuen artean bata besteari joka, hilka, eriotza, emanez, gaizki tratatuz baldima zabiltzate, ze gezur da hori. Gure munduari begiratuta, san beharko genduke ez gabiltza ba, benetan Jainkoaren bideetan, ez da. Urtengo Garizuma, austerregunean esan zitzaigun, ez da. Hau da salbamen garaia, Garizuma, ez da. Eta adiskidetu zaitezte Jainkoarekin, hartu Jaunaren arnaz hori, arnaz berri hori, ez da. Franzisko Aita Santuak egiten du bere mezua ere, eta esan du Garizumako astesia alegina, ez da. Elkarrekin ibiltzea. Eta ikasi behar dela, esaten du berak, ikasi, ez da erresa, elkarrekin, ez da erresa. Hor, estanteri horietan, arkituko dezute parrokiak 3 urterako elkarrekin ibiltzeko egin duen programa. Hor daukazute. Hartu eraman, irakurri, zabaldu. Horren inguruan ibili nahi dugu elkarrekin. Aita Santuak esaten dugu elkarrekin. Ez da erresa. Zaila da, baina segi. Gotzaiak ere, Fernandok, idatzi du bere mezua, urra esan nahi edo zentzu hau ematea, ez da. Hemen aurrean aldarean daukazute idatzia. Ospakizunean, Kristo gure bidera dator. Ospakizunei eman nahi digu garrantzia, ez da. Han Jesusek basamortuan ematen duen aurreneko erantzuna, ez da ogiti bakarri bizi gizakia, ez. Jaungoikoaren hitzetik datorkigun bizia, bizitik baizik. Eta hori ospakizunean, fede ospakizunean, izango da Garizuma, gero Aste Santua, gero Paskualdia, Eukaristia batez ere baino, sakramentuetan, hor dator Kristo gure bidera. Hor dator Kristo gure bidera. Eta horregatik bihurtzen da bizi iturri. Bizi iturri. Hori da guk aurten. Garizuma beti hasiera ematen zaio basamortutik. Eta tentaldiak. Horrek esan nahi du gizakiaren egoera askotan serioa dela. Aurrez aurre jartze zaigu gizakia bere tentaldietan, bere arriskuetan, bere hanka sartzeetan. Pekatua esaten diogu, pekatua igual horrekin gauztxikikin gelditzen geha, ez egoera seriogoa da. Hau da benetan gizakiak bere bidea gaizki hartu eta gaizki bizidanean. Bere bizitzari
erantzun txarra ematen ari danean, ezta? Tentaldiak, arriskuak, hor daude, mundu ontako lilurak. Ospakizunean jainko dator gure gara, bere graziarekin, bere laguntzarekin. Bizitzan aurkitzen ditugu gure arriskuak eta gure tentaldiak eta munduak egiten dizkigun lilurak eta hoxe da, ezta? Espejismoak. Eta batez ere, gizakiak hori du hasieratik. Gu jainko gerala pentsatzea, ez da, jainko gerala. Eta mundua gure zerbitzura jarriz, arrokeriz, gauzak hobeto jungo direla pentsatzea. Eta zorion betea, boterean, diruan, arkituko degula, hori, ez da. Gure bideokerrak beraz esango dugu, ez du esan nahi horrek, ez ditugula mundu honetan gauza behar, ez baino, bideokerrak hartzea eta kaltegarriak gizakia erdian jartzen danean, bere interesak jartzen ditu erdian, eta orduan sortzen dira gerrak, eta inposaketak, eta mehatxuak, eta, gure arriskuak eta tentaldiak hori dira. Jesusen gan ikusten deguna, Jesusen tentaldiak. Jainkoa baztertu, eta beste bide batzutik, jainkoa dominatu ez. Handiena eskaskeria da. Eskaskerian iges egin, ez da? Iges egin. Sasi paradisoak edo, sasi zeru txikiak egin naia, eta basamortua itzuli behar gera, zentzu hortan. Basamortuan dago gure egin matza, ez da, ies egin gabe. Aldemendik, irteera jangoikoagan dago. Jangoikoan gainetik, ezerrez. Horregatik guk aurten azpimarratu nahi deguri. Kristo gure bidera dator ospakizunetan. Ez dugu pentsatu behar ilargian, gure ospakizunetan, ez da? Berarengan dago gure benetaz egunero jangoikoaren hitza entzutea, ez da? Batzuk mesata egunero etortze zeraten, beste batzutan igandean. Eguneroko irakurgaia, nahi duenak hartu eta etxean irakurreleik, interneten ere beti azaltzen dira, eguneroko irakurgaiak. Egunero jangoikoaren hitza entzun. Otoitzaldia ostiraretan egiten dugu, ez da? Gesto bat proposatzen dugu Garizumarako, zerbait limosna egiteko deite zaigua. Turkia, Siria, Ukrania hor jarri ditugu. Kutxa horietan, gure gesto hori, Garizuman zehar, Karitasen bidez, tortza izango dugu. Erramu bezperan, Arantzazure, Arromesere joango gera, gure Garizumako baliabide batzuk, ez da, eta gero bakoitzak nahi ditunak. Hala izan dedila. Zutik jarririk egin ezagun geure fede aitormena.
Sinisten den, sinisten. Eta egin dezagun otoitz, jarri ditzagun gure eskariak, gure laguntza eskea jangoikoaren aurrean. Eskaera bakutzari kirie erantzungo dio abestuaz. Garizumaldi honetan, jainkoak bere fededunei gaitzaren aurka egiteko, bere okerretatik zuzentzeko eta onbidera itzultzeko behar duten indarra eman diezaiela jaunak. Egigun otoitz. Daukatena behartzuen onerako erabiltzen jakin dezatela, eta mundu honetako ondasunetan liururatuta ez daitezela bizi. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Gure eskandalu eta epeltasunengatik Elizatik urrundu direnak jainkoaren familiara itzuli daitezela eta jainkoak geure jarrera horien bekatua barka diezaigula. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Garizumako penitentziaren bidez gure bihotzak berriz ere jainkoaren hitzak fruitu oparo emango duen lur emankorra izan daitezela. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Jesucristo, gure jaunaren.
Pasko misterioa ospatzeko prestatzen. Egizu gure jarrera izan dadila, eskaintza honek eskatzen duenaren araberakoa. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Eta zure espirituarekin Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki Bidezko eta salbagarri. Nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak 40 eguneko baraua eginez, hasiera eman baizion Garizumako gure barauari. Eta tentatzailearen maltzurkeriak baztertuz, pekaturako gure joera nola menperatu erakutsi zigun. Pasko misterioa bihotz garbiz ospa dezagun, eta betiko paskora iritsi gaitezen. Horregatik aingeru eta santu guztiekin batean beti eta beti, abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, diururra sanatzeko oienaren izenean datorrena. Osana zeruko oiene. Eta santu iturri, santu egizkitzu bada ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan, guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, hau da sinismenaren misterioa. Ogi hartu hauek hartzean, zure eriotza dego aitortzen. Zo jauna etorri Horregatik aita guzti santua, zure seme Jesukristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu, nekaldiaren zadela aitortzen, ura etorri arte, eta ogi bizi emailea, ezko kaliza eskaintzen dizkizugu. Begira aita ona, begionez, zeure egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain eta betieran. Eramazu jauna zure eliza, fedearen eta maitasunaren betera, Francisco gure aita santuarekin,
Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun herri osoarekin batean. Zabalitzazu gure begiak, seniden beharrak ikus ditzagun. Emaiguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza egokiak asma ditzagun, nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu Kristoren antzera, hil diren gure senide hauek gaur oroitu nahi ditugunak zure aurrean jarriaz. Gloria Uria eta Iñaki Larrañaga hauen heriotzaren aurreneko urtemugan. Juanita Zubiaurre, Karidadeko alaba eta Ibarran hilberria. Miguel Alberto eta Maria Teresa Sasieta. Koldo Odriozola. Carmen eta Maria Nieves Etxaniz. Inazita Zubizarreta. Brígida Aldalur. Vicenta Larrañaga. Jose Juaristi emazte Margarita Espel eta seme alaba Fernando eta Sofia. Javier Larrañaga. Argi Larrañaga, Juan José Aguirre, Miguel Larrañaga, Rosario Elorza, Olaizola Larrañaga, Jose Garate, eta familia Aldalurren hildakoak, zure zerbitzariak. Goza dezatela. Zure aurpegiaren argia, eraman itzazu, piztueran, bizi betera. Lur honetako gure bilaldia bukatzean, argaitzazu gu ere zeure etxean betekin, apostolo eta martiriekin, eta santu guztiekin bateginik, zugoretxiko zaitugu eta hundietxiko. Den bitartez honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa.
ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak, onen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Amen. Ezagun otoitz. Hartu degun, ogi santu honek jauna, sinismena bizkortzen digu, itxaropena sendotzen eta maitasuna indartzen. Egizu ikas dezagula, egiazko ogi bizia den Jesusen goze izaten, eta zure ahotik atzeratzen diren hitzetan bizia aurkitzen.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharrak. Horrengo asteazkenean, martxoa bat, Aingeru Guardaren eguna ospatzen dugu askoian. Parrokiak emango duen meza, bere ermitan goizeko 11etan izango da. Bestalde, ostegunean, martxoa 2, hilero bezala, San Francisco kapilan izango da meza goizeko 11etan, adinekoentzat. Baina denentzat irekia da, noski. Bestalde, ostiralean berriz, martxoa 3, Martiretako elizan, Emeterio eta Zeledonio martirien eguna ospatuko dugu. Eta meza santua 11:30 izango da. Azkenik, ostiralero dakizuten bezala, arratsaldeko 7:00 parrokian otoitzaldi bat antolatzen dugu nahi duten guztientzat. Otoitz horrei, otoitz isila deitzen diogu. Garizuman proposamen egokia da nor bere buruarekin eta jaunarekin aurkitzeko. Gogo eta egiteko eta bihotz berritzeko. Animatu beraz. Ardezagun jaunaren bedeinkapena, eta horrela bere babesa eta indarra aste osorako. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. eta Espiritu Santuak, Amen. zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jainkoari. Eta igande ona igaro.